Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gabon baino lehen, bueno, pues nire taldekoak hemen jarriko zarete eta ikasten ditut honetan daukazuen gramatika, bata eta bestea, eta gero zeri dagokionez, eta ea. Azken horri aldean daukazue. Irakurri, lehendabizi, bata eta bestea, irakurri eta zalantzarik baldin badaude zuen artean argitu behar du. Zuen artean zalantzarik baldin badago edo baldin baukazue. Ez baduzu konpontzen, bestela, orduan niri galdetu. Bai? Eta ariketa batzuk ere egin behar dituzu, Eta gero, zeri dagokionez, gero egin dugu. Ariketak zuzendu ondoren. Agian pasabideetan guztia daukazu, Este hau da... Garbaren loko orain ongi ezagutzen du estrategiaren funtzionamendua, ikasitateak, eta klasea osasunan baitu. Promozioa alia eskolaren eta osainen, Asisko urreta etorrezenean, nire grabazioa Googleen batzen dira, saroa, eta horra gertzen dira. Eta horrein lan egiteak izan dezune, zein horri aldetan, honetan, konparazioak landu behar dezue, eta horrein, konparazioak bezain eta adina. Irakurri behar duzue, eta hemen daukazuen nola funtzionatzen duten Alabanza. Bai. Ze puestos daude. Laborario asko jaso singularra erabiliko da, Jandakoa komentatu eta konklusioak etera. Kontuan hartu testu horrela no de comer, ezta? Kontuan hartu testu horren emaitza. Kontuan hartu atxo jandakoa. Bat dator aterako emaitzekin, konparazioak erabili adibidez. Nizu bezain barazkijalea naiz. Nik ez dut zuk adina Bezain da adjetiboa eta adina da izenarekin, ez da? kantitate. Duan hartu jandakoa era cuenta ¿no? ¿Qué comisaría? Kontuan hartu. Bai, baina kantitatea ez dakiz zer. Bat da adjetibo. Emaitza. Bai, barazki es lo que la vuelta. Es como
Nor. Bai, besteari, beti Gero, hirugarrena, Batari, batari, besteari. batari esango da. Bata dela. Batarentzat. Bai, ala izango da, Ez naiz eskarra, Bai. Batarentzat, Bestearentzat. El otro. Singularra, beti singularrean deklinatu behar. Bai, baina gaztelaniak, bai, esaten du, el uno, adibidez nik, semea eta alaba ditu. El uno es buen estudiante. El otro... Baina, femenino jartzen baldin badugu, ez dugu esaten la una. Esaten dugu, una es buena estudiante. El otro es aquí zer. Oso zaila da gaztelania. Orduan ezin dugu konparatu. Euskara beti finkoa da. Batarengandik, del uno. No de uno, sino del uno. Ja konkretua da, bai? bai, konkretua da. Del otro. Bata guztia. Bata eta patxizkia, bai? Oso ongi, Bata oso azkarra, bestea. Bati edatea gustatzen zaio. Bati edo batari? Batari, bai. Ira bata. Erroa, erroa da. Gero galdetuko digu. Bai, gero. polita, ona, nekatuta, ez da kontable. Baina hemen, kontable gauzak, kontableko gauzak... Eta nola esaten da, tengo la misma cantidad de borrago? Ala, venga. Oye, gero galdera hor dago. No te pases. Tira, bebaz naiz. Oye, jakiteko, zen... Adine borragoma... Nik zuek adine borragomako kantitatea dut. Vale, bueno, Posiblea da bat, bi, hiru... Nik zuek, baina triste ez daukat. Nik zuek, bat, bi, hiru... Tristea. Eta nik zuek... Ai, ama, triste, tope zaude. Hau da Las kontable. mismas, adin eta beste, tantas como tú. Pero, ya, Edo, adina tantas como tú eta beste las... No sé. Vale. nik zuek... Es que es... Oye, ha dicho polita, zenbat goma... Polita borragoma? Zenbat goma borra daukazu? Triste nago baina. Hori da, jaia ipintzeko, alaia. Bueno, a ver, poliki. Nik uste dut da gauzak edo
Nik zuk jarzei adina, nik zuk jarzei adina, nik zuk adina jarzei. Bai. Batak 3 aldiz egin du azterketan. Besteak 2. Ados? Bai. Bigarrena, Bata oso azkarra da, bestea ezen bestea. ados? Batari edatea gustatzen zaio, besteari ez. Ados? Eta ez bat. Zerra, hemen goian jartzen du lehenengo bata. Orduan, bi seme alaba baldin badituzu, batari gustatzen zaio ez dakit zer, eta besteari singularrean bukatu behar da. Bat, ez da singularra, mugagabea da. Ya está, dicho. Hori da, txerria. Bai. Gaztelania lehen aipatzen nahi dut. Gaztelania oso zaila da eta batzuetan ez da logikoa. Nik bi seme alaba ditut. Bai? Eta gaztelania hitz egiten baldin badut esaten dut. El uno es muy inteligente. La otra es la otra. Baina aterantziz jartzen baldin badut, ez dut esaten la una. Esaten dut una. Alde horretan, euskara logikoagoa da. Bai, batari gustatzen zaio ardoa eta besteari bakola. Erabiltzen da bata eta bestea, batari besteari edo erabiltzen da mugagabea bati eta bestei. Ez que guk erabiltzen duguna da. Hau ere gutxitan erabiltzen da, baina erabiltzen da, orduan pentsatu behar duzko zehatza den. Hau da, zu hitz egiten ere zara. Eta bestez, batak egiten du hau, ikasi eta besteak ez du ikasten. Erabili dezakete beste bat. Mugabean adierazten dugunean da beste bat. Beste bat da otro. Hori, eta euskeraz nola esaten dugu? Beste bat. Bai? Eta honekin Ulertzen duzu. Horrengoa mati? Bestearentzat berriz dugu aukerarik ezan. Bai, batkatu lehenengo hitza egizut entzun, zarata hundia dagoela. Baterentzat bata. Oi, ba, kaia, batarentzat. Batarentzat erosi dugu oparia. Bestearentzat berriz ez dugu oparirik izan. Seigarrena berriro. Ados, bai, mugagabe, no? Ez dago? Beti singularrean. Bai, orduan bataren gandik ondorioak besterik ez dituzu jasoko. Bestearen gandik berriz gutxi espena. Bai. Zigarrena? Batarekin gustura joango nintzateke afaltzera. Bestearekin ez da pentsatu ere. Zazpigarrena? Zortzigarrena? Zazpigarrena edo zortzigarrena? Sortzi. Azkena. Bataren etxea berria da, eta bestearena oso zaharra. Ados? Oso ongi. Ikustu dut ordua daukazuela, Pasatu dugu. Bestearena. Baina,
Eta hori bezeagoa ere, baina hemen tristeagoa, nominalizazioari. Eta yo qué quería decir antes, menos triste. Pero menos, esto no se puede decir. Uste dut ezetza, galdetuko diogu. Adelaida, Oso alaia, Banoa. Pas, bai. Aldatu behar duzu rubia esta ere, menos rubia esta ere. Jarri neskau ez da ni bezain rubioa. Edo ez esko. Bueno, bai, es claro, no es tan rubia, no está tan triste. Vale. O sea, a ver, ay, no. A ver, ez dago? Es triste bezain, es triste bezain tristea. Ez dago? Bai, neskau ez triste. Eso, Neskau ez dago ni bezain triste. Bai, neskau alaiago dago. Ni baino. Adjetibo ondoren. Bai, adjetibo ondoren. Bai. Triste. Neskau ez dago ni bezain triste. Bai. Ez dut ulertzen, bai, zuek daukagu, bai. Bai. Zalantza handia daukagu. Zalantza handia. Bai. Adinarekin. Adina. Nik zuek adina borragoma dut. Biru, borragoma... Zer esan ez dakit. Adibidez, Kantitatea. Kantitatea. Nik zuk adina diru. Nik zuk adina diru daukat. Baina, bai, orduan, hauek ez dakite zenbat euro daukagu. Guk bakarrik dakigu zenbat euro. Eta goma, Eta borragoma? zuek bi gorragoma. Eta horrek ere bai, bi borragoma. Eta hemen ez esaten dugu. Edo, nik zuek adina borragoma dut. Nik bi borragoma baditut, zuk ere bai, bi borragoma. Eta nik zuek adina bi borragoma ditut. A ver, begira, La misma cantidad de borragoma. adina gaztelaniaz zer da, adina? Tanto como. Nik, baina, moztu. Dugu plurala kontatzen dugunean. Adibidez, yo tengo tanto dinero como tú, baina baita ere nik entzuna daukat, tengo tantos dineros como tú, tengo unos dinericos en el banco, eta kontestuaren arabera. Baina horretan ez gara fijatuko, bestela liatuko gara. Importantena da... beste edo adina. Hori da. Adina erabiltzen da. Izen batekin eta kontatzen ahal duguna. Vale. Bai? Kantitatea da. Horrela ikasi behar. Borragoma bat, Ez da borragoma, olvídate de bat bi. Tengo la misma cantidad de borragoma que tú. Tengas la que tengas. Bezain altuak gara. Bai? Eta adjetiboa denez, hemen plurala erabili dut. Plurala erabil dezakegulako. Bai? Eta esateko moduan ere blokeka hitz egiten dugu. Guk eten egiten dugu eta gero gara. Horrela ahoskatzen dugu, horrela esaten dugu. Bai? Singularrean ere jar dezakegu. Ni, zu, bezain gaztea naiz. Bai, singularra erabiltzen dut. Ni, zu bezain gaztea naiz. Horrela esaten dugu. Bai, bloke batean. Eta aditza subjektuarekin joango da. Hau subjektua da, ni naiz. Hau da,
blokeka egin dezakegu esaldia. Eta bloke horiek beste orden batean jar ditzakegu. Baina ezin duguna da aldatu blokearen barruan dagoen ordena. Nik esan dezaket, ni naiz, adibidez, ni naiz, zu bezain gaztea. Bale? Hau da, aldatzen aldut, baina blokeak bakarrik alda ditzaket. Blokearen barruan dagoena ezin dut aldatu. Bai? Bai, importantea da. Adjektiboak erabilitzakegu plurala eta singularra. Orain jarri behar dut adina. Adina, hau kendu behar dute. Hortik idazten ari dira. Inazio? Beste neskak? Beste neskak? Bai. Tan. Como? Tan. Beste konparazioa da, adina gehi izena. Adina gehi izena. Izen hori beti mugagabean joango da. Hemen jarri behar dut parentesi artean mugagabea. Beti mugagabean joango da. Orduan, adibidez, etxe. Edo ez, baratza bat daukagu. Baratza bat eta fruta arbolak ditugu. Eta nik sagarrondoak ditut. Eta honek ere sagarrondoak ditu. Orduan, nik, zuk, adina, sagarrondo, dut, edo baldin badakigu asko direla, erabil dezaket ditut. Bai? Ni neska honen baratzen egon naiz eta ikusi dut 5 sagarrondo dituela. Eta nik ere 5 sagarrondo ditut. Orduan erabil dezaket, nik zuk adina sagarrondo ditut. Baina esaten baldin badut dut, hori ere ongi dago. Zuek ez dakizu ezen bat? 1, 2, 5... Erdi. Erdia? Erdi ere bai. Leku bat da? Ez, da barazki bat, ez da? Adibidez, nire galdera dat, nik zuk adina sagarrondo dut, hori esan dezake, naiz eta 1, 2, 3, 4, 5 eduki, edo naiz eta erdi sagarrondo, berdina. Sagarrondo erdia? Erdi sagarrondo. Nire, a ver, aizu emesez, niretzat importantea da. Osea, la cantidad, yo tengo la misma cantidad de sagarrondo que tú. Bai? Pues baldin badukat erdi, edo laurden bat, eta zu laurden adina. Hori. Niretzat hori importantea da. Baina sagarrondo erdi ez da. Ejemplo honetan... Nola ez imposible. Sagarrondo ez, baina zoiz bat da. Hora uleko. Ekaitzea. Eta horregatik nik zuk adina sagarrondo ditut. Bai. Beti sagarrondo mugagabea, baina dut edo ditut. Nik badakit zenbat baduzu. A ber, erdia doarekin ez dakit. Baina demagun tarta. Tarta. Tartak ekarri ditugu, bazkaltzeko, eta adina... Demagun tartak ekarri ditugula, bai? Eta nik 2 tarta jan ditut, eta zuk ere 2 tarta jan dituzu, baina irantzuk tarta erdia bakarrik jan du.
Eta Inaxiok ere tarta erdia jandu. Bai? Beno, berdin da, bai, Irantzuk, Inaxiok, adina tarta, jandu. Bai? Badakigu Inaxiok tarta erdia janduela eta Irantzuk ere tarta erdia. Baina nik bi tarta janditut eta zuk bi tarta jandituzu. Orduan, baldin badakigu bi direla, plurala, orduan esan dezakegu nik zuk adina tarta janditut. Kontestuaren arabera. Bai? Eta Irantzuk eta Inaxiok bakarrik tarta erdi bat jandute, eta orduan, Irantzuk Inaxiok adina tarta jandu. Kristina. Kristinak ez badu ulertzen. Ejemplu hori, ejemplu hori bakarrik zeintzuk izango dira. Blokeak. Irantzuk. Berdin esan dezake Irantzuk jandu Inaxiok adina tarta. Orden hau gehiago gustatzen zaizue? Orden hau gehiago gustatzen zaizue? Bueno, pues orduan ez ikasizuk. Berdina da. Berdina da. Bai, berdina da. Bakoitzak, zuetako bakoitzak hartu behar du eredu bat, ongi dagoena, bai? Eta hori aplikatu. Esaldiak ongi egiteko. Agian ordena desberdina da, nik hau erabiltzen dut eta zuk erabiltzen duzu beste orden hau, baina berdin da. Importantena da blokea. Blokean dauden elementuen ordena finkoa da, Hau bloke bada, hau bloke bat, eta beste bloke. Zer gertatzen da bezain horrekin. Gaztelaniaz badaukagu, yo soy menos alta que tú. Komplikatua da hori esateko ere. Euskeraz ezin da jarri gutxiago. Bai, gutxiago jarri dugu kantitatezko elementuekin. Baina bezain horrekin esaldiari buelta eman behar dugu eta orduan ezezko perfausa jarri behar dugu. Bale? Adibidez. Altuak. Inaxio. Eta ni, jarri behar dut ni. Ez gara altura berekoak, ez da? Desberdina gara. Zin altuago? Ni. Inaxio da, ni baino altuago. Eta orduan, esan bezain, erabili behar duzue bezain esaldi batean. Derrigorrez. Orduan, ni ez naiz Inaxio bezain altua. Blokea. Blokea gorriz markotu dugu, ez da? Orduan, ezezko perpausa erabili behar dugu. Ezezko esaldia.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.